Gipuzkoako sendagileen elkargoak Mugi eta Tolosako udalarekin elkarlanean zinema saioa eta osasun arazoi buruzko hitzaldia eskaini du Topiken. App filma proiektatu da eta proiekzioaren ostean Belen Alonso sendagileen elkargoko idazkari nagusiak filmean agertu diren osasun arazoen inguruan hitz egin du. Helburua herritarren osasun heziketa lantzea izan da. Osasunaz hitz egingo digute pelikula baten bitartez, mediku elkargokoak etorri dira hau gauzatzera, eta pixkat, helburu nagusia da bi perspektiba desberdinetatik pentsaraztea. Zahartzaroak zer eragiten duen adinekoei eta gazteen ikuspegitik ere aztertzea eta bien arteko solasaldi bat sortzea eta bi ikuspegiak elkar banatzea. Egin gutena da, era oso diferente batean, osasun batzuk, osasun gomendio batzuk edo bota eta pixkat osasunari buruz hitz egin. Ikastetxeei, DBH-ko ikaslei eta mugiko parte hartzaileei zuzenduta dago.